Arnaldo Otegi eta Rufi Etxeberria eta hoi negoziatzen aizian garai hartan, ezkerra bertzaletikan, esatezienak, herri hau saltzen aizeate. Eta negoziazio prozesua apurtu dintzuten. Eta etak esan zuen ezetz eta kitxo. Orduan behaiek dire, jakin dezatela. Ez ja alderdi honek. Herri honek ez du bere burua salduko alderdi hau herri hontan dagoen bitartean. Jakin beza etak ez duela eta ez duela sekula santan izango herri honen ordezkaritza. Ezertarako. Ezker Abertzaleko buruzagiak erdi lotxauta esaten nahi dienak momentu honetan etorkizunari begira berdin dala López edo Ibarretxe lehendakari izatea, esaten diogu ezetz. Ez dala berdin, eta ber jendeak ere badakiela hori.